gaur kazetaritza munduan barrenatuko gara, eta ja mitikoa den Reyes Ilintxeta kazetaria izango dugu platoan. Ongi etorri, Reyes! Eskerrik asko, Itxaso. Zer moduz? Oso ongi, zuek zer moduz? Hemen ongi. Ja, geunden hor lista egiten ez, kristalezko sabaiako hor emakume garrantzitsuak, ez? Bueno, eta ja bukatu denez zerrenda hor deitu nauzueni. Ez da hori kaso, ez hor zerrendaren topean zeuden. Bai. Oso ongi, eskerrik asko. Karo, azkenean ez, hitz egiteko, emakumezkoak ez, sektorez berdinetan ditugun zailtasunei buruz baita ere batzutan, ez? Bakarrik emakume izateagatik, ez? Bai. Eta, egia da, igual, zu kazetaren gitza munduan ibili zara urte askoz? Bai, 32 urtez, edo gehiago, bai. Igual ez da guztiz sektore maskulinizatu bat, ez? Baina bai gertatu izan da, piso asko izan dutela, ez? Gizonezkoak kazetaritzan, eta gero, prezioski baita ere zenbait arloetan, ez? Eta gero baita ere igual goiko esferetan, ez? Igual agintea dituzten, ez? Edo lidergoa duten horiek, bai, gehiengoetan gizonezkoak dira, ez? Ordan ez dakizu nola sentitu izan duzun 31 urte hauetan kristalezko sabai hori lanean. Bai, pixko baten, zuk esaten duzun bezalaxe, ez da? Goiko postuetan, beko postuetan, erdarazko kazetaritza, euskarazko kazetaritza, tokiko komunikabide bat, medio handi bat, egoera desberdinak dira, eta eszenatoki oso desberdinak dira. Baina, oroar, bai esan daitekela, kazetaritza munduan, gaur egun, nik uste betidanik, eta gaur egun ere bai, eta agian inoiz baino gehiago, bai dagoela botere banaketa handi bat. Eta bai komunikabideetan, zorionez, emakume asko ari da lanean. Baina azten baldin bagara behiratzen, zein postutan dauden, berehala ikusten da, ez da. Kazetari lan egunerokoean eta igual emakume asko egonen da. Baina zenbat eta gorago joan, orduan eta gizonezko gehiago aurkitzen duzu. Eta batez ere hori komunikabide handietan, potere eta pisu handia duten horietan, hori asko nabaritzen da. Gure ekosistema oso desberdina da, zorionez. Bai, Euskal Herrian eta tokiko kazetaritzan. Euskarazko komunikabideak gaina txikitxoak dira, txikitxoak eta prekarioak dira. Eta hori ez iaia bat ere zer ikusirik beste horiekin, ez da? Baina bai, normalean hori gertatzen da. Eta nik beti esaten dut, ez da? Prentsaurreko batera joaten zarenean, ikusten dituzu gehien bat kazetari gazteak. Oendikan adineko batzuk joaten dira, baina normalean bidaltzen dira beti gazteak. Bekarioak edo ez. Eta segun ze gai den, ez da, edo ze prentsaurreko edo ze aurkezpen den, ikusten dira gazteagoak edo ze horren gazte. Baina gauza bat oso garrantzitsua aurkeztu behar dutenean, edo esan behar dutenean, edo orduan, batean, gizonezko pila agertzen dira, eta pisu gehiago dutenak edo komunikabide importanteetan. Hori gertatzen da eta hala da. Industrian bezala, fabriketan bezala, administrazioan bezala, goi postuetan emakume gehiago behar da, baina oso zaila da iristea. Hori da kontua. Zu azkenean baitaren Nafarroan ikuste oso izen ezaguna zarela, ez, kazetarien artean, eta egon zara medio askotan, ez, Noticias, Zeberri, Euskal Herria Irratia, eta bestez, eta gehiago, imaginatu, azten ditudanak. Bai, batzuetan, bai. Baina, karo, noiz sentitu izan duzu emakume izateagatik gaiaz zenekiela, eta zerbait esateko zenuela demostratu behar izan duzula bikoitza? Normalean, bai, sensazio hori beti daukazu, ez da, hitza hartzen duzunean zerbait esateko,
oso ziur egon behar duzu, esanen duzuna oso garrantzitsua dela eta oso ongi azalduko duzuna. Zuk ikusten dituzu gero gizonezko batzuk bere hartzen dutenak hitza, batzutan oso ongi hitz egiteko eta tajuzko gauzak esateko, eta beste batzutan burutik pasatzen zaien lehenbiziko ideia, ez pom? Baina, bueno, hortxe, ez? Hartzen dute hitza eta hitz egiten dute. Hori da, eta guk aldiz zerbait esateko pentsatzen, prestatzen dugu dena oso ongi, eta orduan, botatzen dugu. Eta askotan, ala eta guztiz ere, impostorearen sindromea dugu. Hitz egin behar dudala, dena niri begira. Eta ala da, ze karo, ireki orduko, begirada guztiak horrela, eta lehenbiziko 20 segundutan, bota behar duzu zerbait oso kategorikoa eta oso potentea, bestela ja, hasten dira batzuk, mugitzen alkian, mugikorra begiratzen, eta noiz bukatzen duen petarda honek, eta benetako ekarpen bat noiz egiten duten. Holako sensazioa batzuetan gertatzen da, segun eta non mugitzen zaren profesionalki, eta enpresa munduan emakumeek askotan kontatzen dituzte halako gauzak, baina kazetaritzan ere bai, oso arrazoiak eta bota behar dituzu, ziurtasun handiz eta sinesgarri izateko edo. Gizonek normalean hori ja irabazita daukate ja hasieratik. Guk irabazi egin behar dugu hori. Sindrome dela impostora aipatu duzu, eta horrelako momentuetan ze mekanismo erabiltzen dituzu, ez? Igual, hasieran edo nik zerrakit, igual, momentu horrela garrantzitsu batean, ez? Mamu horiek etotzen direnean, ez, ongi esango dut, ez? Ze mekanismo erabiltzen dituzu aurrera ateratzeko? Nik uste dut adinarekin ere ikasten dela. Seguro. Ze hasiera batean emakumea izateaz gain gaztea zara. Eta hori ja bada, bueno. Koktel molotov. Mitxika. Zegiten duzu hemen. Mitxika. Entzun duzu noiz baita hori mitxika. Askotan. Gero ja, adin bat hartzen duzunean kontrakoa gertatzen da, edadismoa. Ja, edadismoa. Señora honek. Cállese, señora. Señora honek. Ze esan behar du señora honek. Ze pintatzen du hemen señora honek. Orduan, mugitzen gara hor, ez? Mitxika eta señora. Eta gainera noiz dago erdikongune hori, ez dago, ez? Nik pasatzen zarela mitxika señora. Hori da tristeena, ez? Osea, ez dagoela adintarte bat, hemen nago eskubide guztiekin nahi duena, zara mitxika, señora, baina beti. Eta hori, impostore sindrome hori, hor dago horregatik batzutan, ez da, hemen nago, baina aski ona naiz ni hemen egoteko, aski formakuntza daukat, ezagutzen aldut kazetarion lan inguruan, ez da, aski ezagutzen aldut, ez dakit, historia garaikidea eta ze gertatu den hemen, azken 30 urteetan nola hitz egin alizateko, eta politikari buruz hitz egiteko, ekonomiari buruz hitz egiteko, niri beti ematen dit sensazioa besteek nik baino askoz gehiago dakitela. Askoz denbora gehiago dutela gauzak ikasteko eta komentatzeko eta egiteko. Zakit, nik beti, egual ez da izanen horrela, ez? Baina nik gizonezkoak beti ikusten ditut oso batzuk. Zentratuak beren lanean, eta beren jakinduria handitzen, nola bitezetatik, esperientzia, zakizer. Eta aldiz, zu ari zara lanean, baina ari zara lanean, eta 20 gauza gehiagotan ere bai. Orduan, egun ari zara lanean, baina antenak piztuta. Aldi berean zarelako zaindaria, eta aldi berean zarelako ama, eta aldi berean zarelako alaba, eta emaztea, edo bikotekidea, edo ezaki zer. Eta zure arduren mundua oso zabala da. Orduan, lana ere bai, baina lanaz gain, kanpoko lan horretaz gain badituzu 1000 gauza supergarrantzitsu buruan. Orduan, garo, esatezu ama, aski ote dakit nik horretaz edo,
denborarik ez dut izan, 800 periodiko irakurtzeko hauek egiten duten bezalaxe, nik bat irakurri dut eta gainetikan beste gauzak ari nintzelako egiten. Orduan, alde horretatikan, dispersio horretatikan, nik uste dut ere badatorrela impostore sindrome horren jatorria. Eta horren aurrean zer egiten duzu, hau da, gero jarri alizateko eta esateko ez behen Reyes, bai, gaizara, eta ez duzu historia garaikideaz guztia jakin behar, eta ez azkenen baita ere hori beste movida bat da, ez? Gazetariei, egiten zaiei, guztiari jakitea, ez naiz enziklopedia bat. Ez, pixkatakit... Bai, autoformakuntza hori etengabea. Hori emakumeentzat eta gizonentzat eta mundu guztiarentzat. Hori hala da, saiatu ongi informatuta egoten, gero informazioa alik eta hobekien tratatzeko jendeari zerbitzurik alik eta onena emateko. Eta, bai, bazoaz ikasten formakuntza horretan sakontzen, eta horrekia ematen dizu ziurtasuna. Esateko, nik zuk bezain beste dakit, nire iritziak zureak bezain beste balio du, zuk hitz egiten baduzunik ere bai, eta are gehiago, nahi bale mozu, eztabaidatu. Ez? Baina hori, ziurtasuna datorkizu horretatikan, ez da? Zuk egiten duzu lan bat, eta gero ez duzu haizu, nire lanak balio du, eta nire formakuntzak balio du, eta benga ber, ze gertatzen da hemen. Betidanik nahi izan duzu hor kazetaritza munduan eta sartu, edo izan zen hor... Kazetaritzan? Bai. Ni sartu nintzen kasualitatez. Kasualitatez? Nik ez nekien, zer ikasi. Hasiera baten gustatzen zitzaidan medikuntza. Bai, Bai. Eta halako gauzak, baina ezakit beste garai bat zen, eta beste modu batez, hautatzen ziren karrerak, eta ez zen gaur egun bezala, notak ponderatzen dutela, ezakit zertarako, korte notak daudela, hemen, ezakit garai hartan sinpleagoa zen dena. Hemen, ez zegoen ez da unibertsitate publikorik ere, ni joan nintzen unibertsitate pribatura besteik ez zegoelako, eta etxean ez genuelako dirurik kanpora joateko ikastera. Nik oso polita ikusten dituen gauza batzuk psikologia, esaten, ze gote da, zitxura hona du. Baina hori izan zieten gurasoek, hemen dagoenetik aukeratu, eta orduan, ezagutzen nuen jendea ere sartu zen, eta nahiko gauza salseroa ematen zuen, eta sartu nintzen Opuseko unibertsitatean ikasten, eta 5 urteko karrera zen, garai hartan. Orduan hori, beste unibertsitaterik ez zegoen, oso garestia zen, ez gaur egun bezain beste, ikaragarri aldatu da, baina Nafarroko gobernuak ematen zizun bekarekin, eta ministeriotik ematen zizuten diru laguntzarekin, bekarekin, ordaintzen zen matrikula osoa. Orduan, nik 0 ordaindu nuen, aurreratzen genuen dirua, baina gero itzultzen ziguten, nik 0 ordaindu nuen karrerarengatik. Karo, eskakizun batzuk badituzu, gainditu behar duzu, eta bar, baina bai. Eta garai hartan bazen ikasteko modu ia bakarra gu bezalako langile klaseko askorentzat. Zer nolko kristazko zabaia badago baita ere hori, ez? Ez da bakarrik emakumezkoi eragiten gaituena, ez? Langileria guztiari, ez? Baina hori... Unibertsitatea ascensore sozial bezala oso ongi dago, baina, karo, demokratikoa izan behar du sistema horrek, mundu guztiak badu eskubidea ikasteko, edo izan beharko luke eskubidea ikasteko. Eta, garai hartan horrela funtzionatzen zuen, eta horri eskerrak langile xume batzuk aukera izan genuen ikasteko. Zenbatzen emakume zenuten karreran garai horietan? Askotxo, bai. Gure gelan egonen ginen, kasi 200, eta, asko, ez dakit erdia eta erdia. Erdia, gizonezkoak, beste erdia emakumezkoak, eta beste erdia, ez, txantxetan. Ez, kanpoko jende asko zegoen, garo, Opuseko unibertsitatea izan, eta, hor, Opuseko jendea hor zegoena, batzuk kazetari izateko gogoarekin eta beste batzuk ez dakit hori. Haien pelikulak eta mobidak ziren, baina, eta Euskaldun kuadrilla majo ere bat zegoen, bai. Eta nabaritzen zenuen, zegoela
horrelako presio mota bat, ez, karrera bat edo beste hautatzeko generoaren arabera? Kontatuko dizut. Esklusiba. Ez, esklusiba, ja kontatu edo noiz. Lehen, unibertsitate pribatuan sartzeko, egin bat zen proba bat, azterketa bat, eta gero elkarrizketa bat. Bueno, nik uste hori jarraitzen duela izazitzen, eh? Bai. Kontu religiosoan... Ez, hori. Elkarrizketa bat, bale. Elkarrizketa bat. Eta horren, deitu ninduten elkarrizketa horretara joan nintzen, apaiz jaun batekin, eta esan zian. Bueno, a ber, kazetaritza. Kazetaritza ikasi nahi duzu. Bai. Ez dakit zergatik enpeinatzen zareten emakumeak. Ikaster, zertarako. Osea, zuen tokia da etxea, familia. Wow. Zertarako ikasi. Eta halako karrerak, pues ikasi zer dakendik pedagogia, zaintza, baina kazetaritza. Seguro duzu? Tanek, bai. Bueno, hala, venga, barrura. Eta lengua unean, ezakit norekin izketan, beste emakume batekin izketan, esan zian, berari gauza bera, esan ziotela, eta azkenean ez zutela hartu berak nahi zuen karreran, eta zuzenean pedagogian sartu zutela. Bai, osea, eragina izan zuen... Esan zioten, bai, bakarrik dago tokia pedagogian. Eta, berak ikusi zuen aukera orduan, bueno, pues bale, pedagogian sartuko naiz, egonen naiz urte bat, eta gero ja, pasatuko naiz beste karrera batera. Baina zuzenean, pedagogiara. Ezakit ja notarengatik izan zen, edo zergatik, baina... Olakoak. Ez da tartean, osea, aurpegira ja... Bai, ez dakiz, zergatik enpeinatzen zareten. Enpeinatzen zareten, ez duzu lortuko eta hau ez da zuen tokia. Bai. Olakoak, bueno, pues opusen askotan entzuten ziren, batzuetan klasean ere olako iraultzako nato batzuk egiten genituen, eta bueno, baziren lagun batzuk batez ere oso suarrak, ez, eta protesta egiten zuten gauzatengatik, bestearengatik, ez dago eskubiderik, eta azkenean, opuseko irakasle bat aserretu zen, eta esan zen, bueno, aski da. Hora, zuek badakizue non zaudete. Ja, karo. Opusen unibertsitatean, bai. Eta gainera, etorri zarete nahi izan duzuelako. Bai, ala ez. Eta gainera kriston dirutza ordainduta. Bai, ala ez. Bai, pues orduan ez kejatu. Ja. Eta denok. Bai. Karo, beste aukerarik ere igual ez egoen, ez? Karo, baina azken finan modu voluntarioan. Karo. Zer ematen duzuta joaten zara, orduan, esan zuen. Aski da. Pues oso ongi. Gertatu zitzaizun hori, kontatu zenuen etxean edo ez? Bai. Eta etxean, beste perspektiba bat zegoen, imaginatzen dut, ez? Bai, bueno, pues oso ongi. Bueno, zuk aprobetxatu, ongi ikasi, atera titula eta lanera. Eta listo, eta karri dirua, eta apaina. Bai, hori da. Zu hor zaude ofizio bat ikasteko, zerbait ikasteko, eta listo, hori da. Eta uste duzu baita ere, zekaro, gazetaritza mundua baita ere, nik uste itxurarekin oso lotuta dagoela ere batzutan, ez? Gehien bat igual telebistan, ez? Irudia agertzen denean, ez? Eta emakumezkoen nik uste gehiago egiten zaiela ere, ze itxura izan kazetaritza ikasketak edo jakindonio edo izateaz aparte. Noski. Bai. Sentitu izan duzu hori noiz bait? Bueno, ez, irratian ez. Claro, irratian ez, idazten ez da ere, ez? Baina... Ez, zorionez niri ez zaitokatu telebistan lan egitea. Gauzaren bat beste egin izan dut, baina oso gutxi. Irudia oso gogorra da, irudiaren mundua oso gogorra da, horregatik, zuk esaten duzun horrengatik ez da. Ze exigitzen zaien emakumei, ze irudi, ze mugak dauden, hori ikaragarria da. Kazetaritza eta entretenimendua nahazten dira. Kazetaritza ez da soilikan informazioa eta baizik eta entretenimendutik ere asko dauka. Eta gure komunikabideetan egiten ditugun saioetan horretatik ere asko dago. Badira albistegiak, baina badira ere bestelako saioak elkarrizketekin eta bueno, entretenimendutik ere badutenak. Podcastak eta... Hori da, bai, eta egiten dituzu lehiaketak, eta egiten duzu, denetikan, ez? Eta horregatik, iruditik ere, asko dute, irudi pertsonala diot, osea,
ez zara makina bat notiziak ematen, baizik eta ja bazara pertsona bat, itxura batekin, ahots batekin, estilo batekin, hitz egiteko modu batekin, eta hori dena, hori dena da puzle moduko bat, eta hortikan ateratzen da zuzaren pertsona edo pertsonaje hori, eta, paper hori edo bestea egiten duena momentu jakin batean. Orduan, toki batzuetan, telebistan eta sare sozialetan eta irudiak izugarrizko garrantzia du, zalantzarik gabe. Beste toki batzuetan ez horren beste, irratian edo prentsa idatzian edo ez horren beste, baina azken finean gero pertsonaje publikoa ere bazara tokatzen zaizu askotan aurkezpenak egitea, mainguruak gidatzea, holako gauzak tokatzen zaizkizu eta horretan ere irudiak badu garrantzia. Orduan beti saiatu behar duzu, irudi bat ematen eta hola. Nik orain, suposatzen da, moztu behar nuela hilea, pixka bat, zeia, maten dut fregona bat, baina ez dut demorarik izan, deitu jazu, eta etorri naiz korrika, eta... Baina, baina, holako gauzak beti zaintzen ditugu. Bai, egia da. Baina, gizonezkoak ere bai, alde horretatik nik uste dut presio horretatik jain horrez dela libratzen. Bai, gizonezkoak ere bai. Izan daiteke, eta nik uste hala dela, baina nik uste igual gero ere nola kritikatzen den itxura batera bestea ez dela berdina. Bai. Ez? Oso krudela da mundua, eta sare sozialetan, izugarria. Ikustea besteik ez dago, ze astakeriak eta esaten diren, anonimato horren kontura ez da. Jendeak pensatzen du, sare sozialak direla, eozin astakeria esateko idazteko tokiak. Baina, zen ez esida duzu, alakoak botatzeko, pertsonak mintzeko modu horretara, zen grazia bat egiteko. Hori da, zure grazioso izateko modu bakarra, ze tristea, ez? Ez dakit, baina bai, izugarrizko presioa dago. Horregatik, nik uste dut, eta gure osasun mentalarengatik onuragarria dela kasu gehiegi ere ez egitea. Ez? Esare sozialei. Adibidez, ni tokatu izan zait oso gutxitan, artikulu bat idatzi, eta, baditut nire hater propio batzuk gutxi, baina, batzuk baditut. Eta, berehala, ez, kejatzen dira. Normalean euskarofoboak izaten dira nire haterrak, eta berehala. Ez diet kasurik egiten, eta askoz gutxiago erantzun, ez diet erantzuten ze, zertarako sartu bataila horietan, ez. Eta, egia esan, nahiago dut batzutan ez begiratzea ere. Igual zait zer esaten duten. Nik idatzi dut. Idatzi nahi nuena, eta hor dago. Gustatzen bat zaizu, ez bat zaizu gustatzen igual zait, igual zaizkit komentarioak. Baina nik uste dut hori ez, gure osasun mentalarengatik olako gauzak egin barko genituzkela. Ez joan laiken bila, besten onespenaren bila, zuri gustatzen bat zaizu zure lana egin duzuna, nola gelditu den, zure gonbidatuei, zure elkarrizketatuei, pues jazta. Gero jendearen artean denetik egonen da beti. Batzuei gustatuko zaio, batzuei ez. Baina, zu zintzo baldin bazara, zure buruarekin eta zure lanarekin, pues jazta. Bai, imaginatzat hori ere, baita ere denborarekin ere ikasi izan duzula, ez? Azkenean, hasieran nik uste ez dela erresa hori egitea, ez? Nik abantaila daukat, gazte garaian, nire gazte garaian ez zegoen sare sozialik baita ere. Presio hori ez genuen. Zuek asko zailagoa duzu, Bai. Guk lan egiten genuen beste modu bat, ez? Eta lasaiago. Benetan esate dizut, ez diazu ematen batera inbidiarik alde horretatik. Bai, nik ikusten dut gaur egungo garaiak oso gogorrak. Eta batez ere hori ez, oreka bat mantentzeko, buruko oreka bat mantentzeko eta oso zaila da gaur egun. Bai, ze gainera nik uste batutan fokoa hasten dela jartzen gehiago kanpokoan irudian ikusiko gaituzten moduan. Beretan esaten duguna baino, ez? Osea, esaten duguna garrantzitsua da, igual ez hainbeste gainontzekoa baino, eta gara hori oso arriskutsua da. Bai, eta gainera dena oso azkar doa, ez dizute denborarik aukerarik ematen garatzeko ideia bat, diskurso bat,
azalpen bat, berehala da epaiketa. Eta, karo, epaitzeko duzun lehenbiziko gauza da ikusten duzuna, irudia. Irudiaren araberaia epaitzen zaituzte. Gero esaten duzuna, bost, a ber, urrengoa, ez? Hazienda ferian bezala, urrengo behia, hala. Orduan oso, ezakit, frustrantea da jendearentzat. Aukerarik ez izatea, garatzeko ideia bat, pentsamendu bat, diskurso bat. Ezakit, hori gaizki dago, oso gaizki. Nola ikusten duzu adibidez, gaur egun hasi dira emakumezko gehiago izaten presentzia adibidez, nire buruetan zait orain, Enar Alvarez dagoela hor, RTV-en, ez, late show bat izaten eta ez dela izan hain ohikoa, ez, gehiengoena gizonezkoak izan dira. Nola ikusten dituzu horrelako, eta gainera bere diskurtsoa da nahiko feminista, nahiko... Bai. Nik uste dut hori, hausartu egin behar dela jendea, baietz esatera. Baina emakumezkoi askotan kosta egiten zaigu. Aukera dugunean zerbait egiteko batzutan mila buelta ematen diogu, eta azkenean igual batzutan esaten dugu, ai ez, nik esateko egiteko dudanak ez du hainbesteko garrantzirik. Eta uzten dugu tren hori pasatzen. Ez, hartu trenak. Batzutan ongi aterako da, beste batzutan ez horren ongi, baina alde horretatikan espabilatu behar dugu, hausartu. Bai, gizonezkoek egiten badute zergatik ez dugu. Osea, mesedez. Bai. Nik uste horretaz ere hitz egin dugu asko, ez? Neurtzen garelako nik uste asko, zesaten dugun gaizki ongi, ez? Astakeri bat oten dugun edo ez. Bai, edo interesgarria izanen den, edo ez, edo... Buelta gehiegi eman eta... Bai, eta gainera, diskursuetan, beti izan gaitezen realista, ez? Oso lehiakorrak gara, oso gizarte lehiakorrean bizi gara, kapitalista, individualista, patriarkala, eta beti irabaztera joan behar dela ematen du, ezta? Beti, irabaztera arrazoiekin edo arrazoirik gabe, baina beti besteak baino gehiago izatera. Telebistaren kasuan, inor baino ikusle gehiago izatera, audientzietan top-topean egotera, beti irabaztera. Orduan hori hala da, eta horregatik joan behar duzu ideia horrekin konpetitu nahi baldin baduzu gizonezkoekin. Orduan, karo, esate duzu, emakumeak parte hartu gizartean eta baina beti konpetitzen, beti gizonezkoek konpetitzen duten bezala, edo hori ere aldatu beharko genuke. Aldatu beharko genuke. Ez que igual, joko zelaia da aldatu behar dena. Ez soilikan joko zelaira ateratzeko eskubidea edo modua. Ezik eta joko zelaia, arauak, joko arauak, guazen aldatzera, zergatik, baina garo hori epe luzeko kontua. Eta diozuna ere barnetik aldatu behar dira, ez nima gara barrura sartzen ez dira inoiz aldatuko, ez? Haiek ez dute egingo, oso daude hor, ez? Baina gauza asko aldatu behar dira, ez? Soilikan, emakume bezala iritsi behar dugu toki horietara, gizonezkoen tokietara, eta anegon. Anegon, baina anez gelditu. Gauzak transformatu, mundua aldatu, pentsamoldea aldatu. Bestela berdin da. Bai. Interesan esan duzuna, ez? Batetik, beti joan behar garela topean egotera, ez? Eta hori kriston presioa da, ez? Guretzat. Ze bakarrik egotearekin baitaren nahikoa da batzutan, ez? Ze batzutan bestela ez gara arriskatzen horretara, ez? Pentsatzen dugulako ez garela. Izango hor topean gaudenak eta ez dugula irabaziko, orduan esaten dugu ez dute zertan, ez naiz zertan saiatzen eta jaratzen naiz nire burbuio hontan eta listo, ez? Orduan hori interesgarria da, ez azkenean oztopo hori gainditzea. Bai, eta frankasoaren, porrotaren beldurra, ez? Bai. Ateratzen banaiz horra, eta lortzen ez badut goian gelditzea, irabazten ez badut, galduko dut eta geldituko naiz lur jota eta betiko. Edo ez, zakit, alde horretatikan ere beti beldurra, errua, zakizer, agian
hori ere aldatu beharko genuke, ez da, igual usartago izan, gauza batzuk egiteko. Baina ez digute uzten, ez digute erraz jartzen. Ez digute erraz jartzen. Porrota guk ordaintzen dugu beti garesti. Gizonezkoek igual ez horren beste, baina guk oso garesti. Oso garesti ordaintzen dugu. Gainera gurekin beti doa gu garena, gehi, atzean daukagun guztia, gure etxea, gure familia, gure motxila da ikaragarri ondia. Eta guk porrotek egiten baldin badu ematen du, ondoratzen garela horrekin guztiarekin. Igual gizonezkoentzat hori ez da horrela haiek ez dutelako inbesteko zamarik, ez? Baina gu bagoaz hori, zamatuta xerpak bezala, eberestean. Atzean daukagu dena, eramaten dugu dena. Ez dugu hitz egin, amatasuna edo zaintza edo alaba izatearen guzti honi buruz, lehen aipatu duzuna eta interesgarria dena. Beti aipatzen dugu, ez? Noiz bai sentitu zara familia edo, ez dakit ez da mazaren zu, baina, familia... Bi alaba ditut. Begira, familia karga eta etxeko karga guzti hauengatik mugatua zenbait gauzari baietz esateko, edo proiektu batzuei baietza emateko? Begira, nire alaba nagusia jaio zenean, duela 20 urte ikasiko 21 ja, nik hartu nuen jardunaldi erdia. Claro, erditu, amatasun baja, inkorporatu nintzenean, jardunaldi erdiarekin. Beste ordu guztiak umetxoarekin egoteko. Handikan 3 urte erdira jaio zen beste alaba. Eta nik jarraitu nuen jardunaldi erdiarekin. Eta horrela naiz gaur egunera arte. Beste jardunaldi erdi horretan, sartzen duzu beste guztia. Sartzen duzu etxea, zaintzak, gero gure kasuan amaia oso adinekoa da eta zaindu behar dugu. Ordan zaintzen duzu mundu guztia. Eta zaintzen duzu etxea, eta ez dakit zer. Eta hori dena sartzen zu beste jardunaldi erdi horretan. Gainera gure kasuan, euskal kazetarien gremioan prekarietatik karagarria dagoenez, konturatzen zara, jardunaldi erdi horrekin ezin zarela bizi, kobratzen duzulako miseria miserable bat. Orduan hasten zara osagarriak bilatzen. Eta bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta bazoaz pilatzen beste jardunaldi horretan, zaintzarekin batera. Egiten duzu hor kolax moduko bat, ikaragarria, mejunje bat, eta azkenean ikusten duzu zure egun osoa betea dagoela, kobratzen duzu justu bizitzeko aina, eta beti ari zarela, korrika, toki batetik bestera. Nik idatzi dut gauza asko eta asko, artikulu pila, aurra hemen besoan edukita eta beste eskuarekin idazten. Joan behar izan dut bileretara aur txikiarekin jaio berrian. Ez Elon Musk bezala eraman zuela bere umea ezagizertako. Ez baizik eta ez nuelako horregi dutzi momentu horretan, venga, pin kapazoan jarri eta venga guazen bilerara. Olako gauzak horrela. Egun batean bai eta hurrengoan ere bai. Eta gauza horiek guk hartzen ditugu, Eta horretan ere, erru parte bat ere badugu. Ze ez dakigu delegatzen, edo ez dugu nahi. Eta gure arduretan... Edo hain barrenatuta dugu baita ere, ez? Bai, eta gero igual zure bikotekideak nahi du parte hartu, edo ardura horietako batzuk hartu, eta zuk ez dut, kendu! Hori nirea da, kasi modu inkonstientean, eta gaizki egina, Baina nik eginen dut, ez gaizki eginen duzan, nik eginen dut, gabtzezuk ez dakizu. Orduan, ematen dizkiguten ardurak, hartzen ditugunak, delegatzen ez ditugunak, horre gauza asko dago eta autokritika ere egin behar da, Erne, ez da dena kanpotikan etortzen, gure harrikadak ere hor daude. Orduan, horrekin guztiarekin egiten duzu, hori bizimodu bat, oso gogorra. Baina, bueno, eta horrela bizi da jende asko. Eta jende pila bat. Eta azten baldin bazara galdetzenan eta hemen, jendea ibiltzen da egoera imposible batzuetan. Eta, nik adibidez, hori, jardunaldi erdia hartu nuen, hori dena atenditu alizateko, lehengo gunean begiratu nuen nire
lan bizitza laboralarena, eta baditut kotizatuak ofizialki 22 urte. Soilik, jardunaldi erdian egon da, eta beste guztia, ez agertzen. Beraz, nik jubilatzekotan, jubilatu beharko nuke goizenez 67 urterekin, edo, martxa honetan, gehiago, ezakit, 70, 80. Pasada, Bai, ikaragarria. Eta hori gertatzen zaie emakume askori. Lan jardunaldi txikiak, osagarriak, adabakiak, handikan, hemendikan, xoix batzuk, ezakiz zer, lan txiki bat, bestea, edo zin arlotan, Eta azkenean baduzu hor puzle bat, eta beti ari zara lanean, eta beti korrika, eta gizonezko asko aldiz, joaten dira haien lanera, toki bakar batera, lujo bat. Hori mentalki da. Hori da, lan egiten dute. Gainera, lanean ari diren bitartean, beste guztia aztuta, ja, emakumeari delako denantolatzen, orduan. Ez dute buruan ez pediatrarik, ez erosketarik, ez euriari ote duen arropa kentzeko lehiotik. Ez. Ari dira konzentratuta haien lanean. Eta gero, badute disponibilitatea, badute denbora disponibilitatea esan nahi dut, badute lasaitasuna zentratuta egoteko horretan, badute ardura hartzeko, gogoa eta aukera, eta badoaz, gora egiten haien lanpostuetan, eta gu aldiz emakumeok beti trabatuta hor, beheko maila horietan, hartura gehiago ezin dugulako hartu. Eta gainera ez dugu denborarik, ez dugu disponibilitaterik, guk ezin dugu dena utzi ostegunetik aste artera joateko Madrilera ez dakize kongresutara. Osea, eske, antolatzea atzean uzten duzuna, bada ikaragarri zaila. Orduan, ez, paso, osea, ez, mesedez. Gehiegi da. Gehiegi. Orduan, horregatik, oso zaila da aurrera edo gora egitea lanpostu batean profesionalki mila gauzarekin kompatibilizatzen ari bazara hori. Osea, hori ez da zure aktibitate nagusia o garrantzitsuagoa da bizitza eta familia eta dena. Orduan, hor, talka. Eta beti zu hor, erdian, eta dena egiten, jaten, sufritzen, eta gainera hori, irudi honarekin, aurpegi honarekin, alai eta lasai. Ja. Eta gogoa, ez dakit hori, ez dakit zer egiteko, bueno. Nik nabaritu izan dut, ez dakit zola sumatzen duzun edo somatu izan duzun noiz bai, baina orain familia eredurak aldatzen ari direla, adibidez, ama bakarra izan direnak eta seme mutil bat izan dutenak, seme mutil hori helduago izaterakoan, zuk ez da dituzten lasaitasun horiek eta nik uste etxeko karga horiek eta etxeko kontzientzia hori eta zaintzaren daukatela barrenatuagoa. Bai. Osea, nik somatu izan dut, ez, nire inguruan, lagun artean edo, ez, orain aldatzen ari dela formatuak, ez, eta ez dela bakarrik, familia heteropatriarkala eta rol hauekin eta beste. Hori aldatzen ari dela gutxinaka, eta orduan, ondorengoak perspektiba ere gutxinaka aldatzen ari dutela zentzurretan. Nik uste baietz. Eta nabaritzen da asko. Zorionez. Bai, eta diskurso feminista aurreratzen nahi da pila bat, zabaltzen nahi da pila bat, eta hori oso ona da ikasten ari garelako gauzak beste ikuspuntu batzuetatik begiratzen. Eta hori da egin behar dena. Ez begiratu beti modu berean eta heredatu dugun bezala, baizik eta bilatu ikuspuntu desberdinak errealitatea ikusteko. Eta zorionez zuk esaten duzuna, familia eredu desberdinak daude, eta familia horietan zorionez beste perspektiba batzuk daude. Eta hori berazgarria da eta beharrezkoa da. Bai. Nola ikusten duzu hemendik 10 urtetara egoera? Ze kristalesko bai uste duzu apurtuko ditugula, lortuko dugula pixka arrakal txiki bat behintzat egiten? Kazetaritzan edo oro har? Kazetaritzan, gizartean, azkenean gauza asko ukitu ditugu. Beraz, eta nik uste guztiak daudela nolabait lotuta, ez? Azkenean, naiz eta lanari erreparatu. Nik uste dut emakumeak ari garela ahalduntzen, poliki.
Kostata, baina nik uste dut ari garela aurrera pausoak egiten, aspaldi da nik, beti izan dira emakume oso bizkorrak aintzindariak eta oso indartsuak eta bidea urratu dutenak, ez da? Eta bide horretatik jarraitu behar dugula. Eta nik uste dut hortikan jo behar dugula, ez? Segurtasunez, poliki, baina, behira, hemen gaude, eta gaina, emakumea izatea, ez du esan nahi emakume guztia berdina garenik, ez da gutxiagorik ere. Osea, hemen gaude personak, eta guazen gauzak ahalik eta hobekien egitera denon artean. Eta igual zait, aldamenean dagoena, gizonezkoa den, emakumezkoa den, pertsona ezbitarra den, igual zait, osea, pertsona bat da. Igual zait bere kolorea, bere jatorria, bere hizkuntza, igual zait tamaina irudia. Eta errespetu hori ikasi behar dugu, eta hortikan abiatu gizarte berri bat eratzeko. Hori oso utopikoa da eta oso polita, eta tamalez ikusten ari garena errealitatean, egun batean bai eta horrengoan ere bai, guztiz kontrakoa. Basakeri gero eta ikaragarriagoak, politika gintzan ere eskuin muturreko diskursoak nola zabaltzen ari diren, jendeak konserbatu nahi duelako bere estatusa, bere, bai, eta daukana, eta en fin, eta kompetitibitatea lehiakortasunaren aipatu genuena inoiz baino potenteagoa da, ez da, herrialdeak hartu, suntxitu, bere ganatu eta gero nahi duzun nahi egiteko, ikaragarria. Alde horretatik ezakit aurrera guazen, atzera guazen, baina argi eduki behar dugu aurrera jarritu behar dugula eta atzera itzuli ez, inoiz ez. Osea, pertsona gara guztiok, eta guazen egitera, edo saiatzera bintzat, mundua pixkat hobesiagoa egitera. Hori da ideia, ez? Badago lana. Bai, eta jende gazteak badu kristonen lana eta izugarrizko presioa. Alde horretatik animo, jende gaztea, gaztetasuna duzu indarra eta ilusioa, baliatu, hori guztia aurrera egiteko. Eta ja bukatzeko, eta gaztetasunari buruz ari garela, zizango zenioke kazetaritza munduan sartu nahi duen emakume gazte bateri? Kazetaritza oso polita dela, oso, ez da erraxa, baina oso anitza da. Eta kazetaritza munduaren barrenean mila gauza egin daitezkela. Oso interesgarria da errealitatearen interpretazio zentro moduko bat delako. Zuk ikusten dituzu gauzak, interpretatzen dituzu zuk dakizun gauza guztiekin, ez da, nahazten dituzu, eta orduan gero jendeari esplikatzen diozu, hau gertatzen ari da, honengatik, eta hori oso polita da, eta oso aberasgarria zuretzat, jendearentzat, gizartearentzat. Orduan, alde horretatik kazetaritza izugarri polita dela, baina joateko beldurri gabe, eta lehen esaten genuenaren hildotikan, ez da, egon zaitez ziur, zure lanak balio duzu, formatu, irakurri pila bat, hitzegin jendearekin entzuten ikasten da pila bat, eta asko pentsatu. Eta ideia horiek guztiak mabitu ondoren, zuk esateko daukazunak izugarrizko balioa izanen du. Oso ongi landua duzulako eta asko dakizulako. Eta gainera oso ongi esanen duzulako. Hala pues, beldurri gabe, mundura, lanera, eta jendeak eskertuko dizu. Aizu, Reyes, mila esker. Konbentzitu zaitut. Bai, guztiz. Hemendik nator, aterako naiz, atope mundura. Bai, batzutan behar da, ezakit konbentzitu ere bai, ez, benga, aldut eta zergatik ez, benga, guazen, indarra dugu, ahalmena dugu. Oso interesgarria izaten dira, imaginatzen dut, ikuslegoarentzat, baina niretzat behintzat elkarreta guzti hauek. Azkenean ditut ez, emakume asko ezagutzen barnetikan gehiago, ez, patxadas, eta daude ez, nexoko guna asko eta gero iritzi asko oso aberasgarriak izaten direnak eta alduntze prozesu horretan. Bai, aurrera, beti aurrera. Osea, atzetik gatoz, ja badakigu zer dagoena atzean, bizi izan dugu,
bueno, guazen orain konkistatzera mundu berriak, baina ez gizonezkoek konkistatzen dituzten bezala, baizik eta beste modu batez. Guazen buelta bat ematera horri ere bai. Mila esker intxeta etortzeagatik. Eskerrik asko guztiagatik. Bai, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.